Kaixo, gure etxe bateko ikaslea da, eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Londresetik deitu ziguten enpresa bateko nagusiak bere semiantzak garabi bat egiteko, eta garabi egiteko baldintza batzuk bete behar genitu. Pisua 20 zentimetro igotzea, bosteun gramo altxatzea, eta garabiak edozen materialak nire hautzea. Gehien bat egurrezina da, gero ere bai, erabili genuen altzairua, hemen, gero ere bai, plastikoa, polipastoan jartzeko polean, eta hemen de bai, eta hemen barrenian kortxua erabili genuen, eta hemen eskuadrak. Bere mekanismoa oso sinplea da, bidaiari aurrera eraginez ebatera soka kortxoan enraiatzen da eta polipastoa igo egiten da. Eta beste norabidean eraginez bidaiari polipastoa jaitsiten da. Guk arazo desinte eduki genituen. Hasieran oinarria galdu egin genuen, baina beste hau aurkitu genuen eta dezente ongi dago. Gero egurra oso gorra zenez, saiatu ginen hemendikan kola eta tuerkak erabiliz, baina nola oso gorra zen gure irakasleak pixkat lagundu zigun. Gero hemen konturatu ginen soka hautsi egingo zuela eta horregatikan goma jarri genuen. Hau izan da aurkezpen guztia, eta espero gustatu izana.